Eta orain, bota egingo dugu. Baina botatzeko lehenengo eta behin begiratu egin behar dutzagu, ia norantzko jitea daukan. Eta badirudi, ni nagoen alderantzko pixua daukala, eta onantza botako dugu. Baina onantza jauzi daiten, lehenengo eta behin, kaska bat egin behar jako alde ontatik, gero bestaldetik osorik zerratzeko, eta ona jauzi daiten. Eta zugaitz erraldei hau botatzeko, esku zerrarekin ezin izango genduke eta motoserra bat ekarri dugu. Agindun motoserra, bai ba, bestela ez dago zuhaitzik jaterik. Ikusten duzue, kataia nahiko ondo daukala, estu antzean, baina ez nazaiegi eta ez da estu egi be. Nik eskuaz erabiltzeko moduan. Bestalde batetik, bueno, olioa eta gasolina ia daukan, ikusi beharko da, badirudi baietz, begiratu egingo dugu, bai, badauka, badauka. Eta, orain, axular izango dutzat, nun sartu da gure axular. Axular, atorrona. Ea, hamen daukazun motoserra, babes neurriak hartu behar dira, eta babes neurririk importanteenak, begiak babesteko eta belarriak zarratetik babesteko onena, onelako zerbait dugu. Zeran isoteko genduke? Aixea, emun beharko jako lehenengo, prat egin arte, eta gero, ikusi daigun.